Makina errementako mendeurrena, ikusuna aukera ezin hobea ideia horiei bultzada bat emateko eta proiektua gauzatzeko. Orduan, proposamen bai udalari eta museoari, eta hasieratik euren oniritzia jaso genuen, eta hasieratik euren laguntza, hortaz eskerrak eman dizkiot Pedrori eta Alfredo Etxeberri eta Elgoibarko alkateari, hasieratik jarri zuten konfiantzagatik guregandik. Ez da ohikoa. Gaur egun olako sortzaile edo artista gaztiei olako konfiantzakin laguntza ematia eta gozada bat izan da. Eiz esan da, proiektu hau sortzen egoia bitartean eduki dugun harremana eurek. Eta ni bakarrik ez nintzen gai honi eusteko, proiektu honi, eta orduan behar nitxun bi gauza esentzialak, ez? Alde batetik kompositore bat, kompositore profesional bat, sortuko zuana obra, idatziko zuana, eta pixkan nire buruan nintzun ideia hori, forma emango zizkionak, eta beste alde batetik musikuak. Orduan, kompositoria ditu nion jago gaztezarani, alde batetik kompositore profesionala dalako, eta ez nakan dudarik lan hori egiteko pertsonarik aproposena dalako, eta beste alde batetik laguna betelako, eta beti lanerako beste konfiantza bat ematen dizu horrek. Placer bat izan da berak lan itxia. Eta gero beste alde batetik musikoa behar genituen, eta orduan junginean Xare laborategira gana, eta Xare laborategia berez Txaber Fernandez da zuzendarixa, eta gaur ramen hau biasa, baina ezin izan da etorri, duan ni pixka eta orkestuko ditut. Xare laborategia da talde bat musiko diferentez saltuta, musiko profesionalak, musikeneko ikasle horiak. Eta ez da talde bat bakarrikan kontzertuak ematen arduratzen dena, baizik eta dakala lan askoz ere zehatzagoa, baditzu adar desberdinak, itzen dute lan kompositore gazteekin, euskal sorkuntzan itzen dute lan, eta interesatzen zaigun olako egitura bat duan talde batek ere, hasi beharrian musiko soltia bilatzen, talde profesional bat topatzia olako proiektu bat arrera ateratzeko. Eta Xaretik etorriko dira flauta, perkusioak, txeluak eta klarinetiak. Eta orduan egoin pixkatu izan zen ideiak, eta gero jago baz izan lanean, eta bain berak esplikako dizueia obra ze izango da. Berari pasa baina lehenitza, animatu nahi do jendian parte atzera, iruditzen zait dala kriston aukera ezagutzeko museoa, badakit dagoela Elgoibarren jende asko ez duela museoa ezagutzen, eta pena bada, dalako kristolekoa eta kriston Elgoibarrek dakan ondasun garrantzitsu bat. Eta hola ikuko da aukera museoa ezagutzeko, eta gainera museoko beste pertzepzio bat jasotzeko, biditxuekin, elektroakustikakin, musikarekin. Nik uste dut merezi bala, eta gero aparte aukera bakarra izango dela. Egun horretako apropos idatzitako gauza bat, eta beti itxen dut simil berdina, eskultore batek itxen du eskultura bat, ospatzeko ez dakitze, edo enkargautako lan bat, itxen du eskultura eta hor geratzen da. Eta gurian, bere alde honak ditxu ere, gure magia hori da, momentukoa dela, baina baita ere alde txarrak, galtzen badozu, ez da hola atzera bueltarik. Orduan, jende animatu nahi dut, etortzeko eta ikusteko ze prestatu dut. Laguna eta proiektu honetan ditu zianean lehen eta behin ingenuna da museoa ezagutu eta ikusi aber zer egin ziteken hemen. Urte perfektua zen 100 urte hurren aprobetxatzeko. Eta orduan, obra urtebeteko lan bat dauka, abenduan sortu zen idea, lehen urteko abenduan, eta azaruan amaituko da, ia urtebeteko prozesu bat jarritu du. Lehen da bizi pentsatu genuna da ze formatu eman egin nion obrari. Da ikusi genuen lekua txikia zela, hori zara penatako bat, edo ez, porque izan zezaken bere xarma ez, horreko. Eta orduan inbertzala sesio bat baino gehiago, eta obraren iraupena erabaki genuen ordu erdiko emanaldi bat izatea. Orduan banatu genuen emanaldi hori bi zatitan. Lehenengo zati izango da museoan bisita, gutxi gora bera ordu laurden bateko iraupena izango du, eta museo hortan museoa martxan jarriko dugu, bere eguneroko lanian, esan dezagun, eta integratuko ditugu 6 musikariak
makina bat gehiago balia bezala. Orduan, publikoak museoko bisita normal bat egin dezake, ibiltzen joango da, espazioz espazio, leku guztiak bisitatuz, eta tartean aurkituko ditu musikariak bere makina bat berian behintzat sortutako obra hori jotzen. Printzipio 6 instrumentistak independiente bezala sortu daude, kenduta duo bat sortu dela bi instrumentuen artean momentu jakin baten, baina 15 minutuko obra moduko hortan egin behar dena da azken finean bisitatu museoa eta entzun espazioan sortzen dian doinu desberdinak, bai makinenak, bai instrumentuenak. Eta bigarren zatia zen pixka bat obraren mardula edo esan genuen, eta bain zer. Bigarren zatian pentsatu genuen dena zentratzia nabe zentral honetan, hau da museoko leku importantiena esan zagun. Eta hemen ja jokoan sartuko ziala beste bi elementu, eta dira bideoa eta elektronika. Orduan, museoko makinak itzaliko dira, ez da makina realen soinurik entzungo, baina bai elektronikaen bitartez makina berrien soinuak, instrumentuekin naztuta, gehi esandako 6 instrumentista horiek berriz zuzenean jotzen nengo dira, taldean esan zagun, individualki jokatu berrian, obra bat sortuz denekin, zuzendariakin, eta bideo emanaliekin, dena zuzeneko elektronikakin, esan dezagun obran mardula bigarren zati hori izango dela. Eta esan elementu batzuk hartu ditugula oinarri bezala obra sortzeako garaian. Batetik, bideoak 4 zati garrantzitsu izango ditu, bata eskuei eskenia. Museoa ezautu genuenetik lehenengo kontu esan genuelako lehenengo indarra beti gizakiena dela, eta orduan makina herramientaren kasuan bai langileak bai gizakien eskuei garrantzia eman zailako, orduan bideoan zati batek horrek izango du garrantzia. Bigarrengoan arauztegiak izango du, errementeriak, erreriak, eta orduan esan dezagun fase hori ikusiko da nola eskuko lan hortatik pasatzen dien gero makinara. Hirugarren zati batean museoa beak, baina esan bezala museoko makinak entzun beharrean entzungo ditugu elektronika bidez, eta bideoan ikusiko dugu museoan beste museoa bera ikusteko modu modernoago bat, eta azkenik makina modernoak eta makinek sortzen duten erritmo eta errepikapenak oinarrituta. Hori izango da pixkat obraren mardulak izango dituen zatiak.